Urteak joan eta urteak etorri, amaite gaztolaren emaitza ugari. Bueno, ni tixena Mikel Aretxaga, Motxoge, Lejarreta, Landeta. Ni Durangokoa, bertakoa. Yo nací en 1932 en la casa de la calle Fray Juan de Zumárraga, que le llamábamos en la Ollería. Leonardo y Matilde, padre y madre. Mi hermana la mayor, Feli. La segunda, Tere. Y la tercera, Luchi. Y luego el cuarto yo, ¿eh? Ah, claro, Mikel, sí. Honek euki behar du harreman bat aldez aurretik gertatu denarekin, eta orduan ipini nuen foko bat zer gertatu zen gerra aurrean, zer gertatu zen euskera eta hizkuntza biltzen zituen esperientzia historikoek zer esaten duten, eta hor bazeuden iturri idatziak. La escuela era una de las primeras escuelas vascas que ya se oía que habrían en otros sitios también, pero la de Durango se abrió en el 35, en 1935, y estaba donde ahora se encuentra el juzgado de Durango, en Ezkurdi, que le llamábamos el Batzoki. Sí. En el Batzoki estaba instalada la ikastola vasca que abrieron. Lehenik eta behin gauzak ez direla gertatzen kasualitatez, ez? Eta sartzen garenean azterketa soziohistoriko batean murgiltzen garenean ikusten dugu historian daudela jarraikortasun lerroak eta apurketa lerroak. Emile garai miota abando zengotita bengoa, ormaitzea. Eguzkita. Eguzkiza, unibazo. Ormaitzea. Euskiza, ormaitzea, unibazo eta urien. Oso ondo. Euskera eta eskola binomio hori biltzen den fenomenoetan ikusten da gerra aurrean, frankismoa baino lehenago, bazegoela historia bat, bere txikitasunen historia, momentu intensiboago edo aulagoekin, baina kezka hori umeak euskalduntzeko, umeek eskolan euskera ikasteko kezka 19. mendetik zetorrela. Lehenengo ikastolara joan ginen. Gerra aurretik ikastola, Belostikaile kalean egoan ikastola, da guten derian bizi ginen, da ara joan ginen. Lehenengo jaunartzea be horra egin eban. Begoñako elizan. Eta, bazeudela esperientzia historiko batzuk, nagusiki, edo nahi baldin baduzue, indar handiagoz Errepublika garaian gertatu zirenak. Miren Edurne, Egino Urbieta, Arakizain Lizarazu. Bilbon, Barrainkoa kalean. Bosta, Segerna, eskubia. Bataiatua San Bizenteko elizan. Eta lehenengo jaunartzi Begoñan. Eta juten nintzen errotatxuetako ikastoletara. Eskuelez Baskaz de errotatxueta. Sotaneko parkia bukatu eta bela xean txizion. Parketik Jesusen bihotzen aldea. Zuri gorri berdiak. Telatu gorria, bea zurila eta gero lehuen zeak berdizito. Eta hor, aipatuko nituzke Eusko ikastola batza eta auzo eskolak eta diputazioek egin zuten elebitasunari buruzko, saiatze eskolar konkretuak, ez? Genduzkan, hango ikastolako zen mai laukiek zen amaiak, ez zien bate olako ikezen laukiek, eta aulkiak zian, nola, baina aulkiak zatia biltzekuak, horrela biltzekuak, baina txikiak nola ginen, da jutekoan rak bildu eta jasota gelditzen ziren da. Nik beti ikastola. Nik uste ni lagurtek ikuten itzela. Bai, lagurtek ikungo nintzen. Hoiek badaukate abia puntu historiko erreferentzial bat, eta da 1918ko Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresua, ze hor plazaratzen da gai hau eta hartzen dira erabakiak, eta nunbait hasten da mobilizatzen gizartearen sektore batzuk honi erantzun bat emoteko. Ikastolan bertan barru buelta banaz, buelta bat ematen genduen, da ertetzen genduen, abesten ertetzen genduen.
Dantzan ez dakit, baina bikuetan bai, biku bakizaldia diga, batzian bi buelta iten dinean. Bat eta bi, 3, 4 eta 5, 10 gehiago, dirala 15, oiek. Haupa euskaldunari da gokionera, oiek, abazteken duzenan, han ikastakuti oiek. Goratzen dut, aiztabi egozan erran, maistrak bizek. 4 behintzat bai, 4 edo 5 andereño bai. Lehenengo parvulito zen, gero 2. maila, 3. maila lehenengoa zen nabizientzat, da hor gura denpora zen da amaitu zen. Ez neska eta mutila be bai. Baina honek, guzti honek, gerrarekin, ez dakit, bukaera batera edo egokitze fase batean sartzen da, ez? El 36 seguir viviendo como estábamos y en el 37 cuando llegó la guerra pues ya empezaron a oírse de que había problemas, que íbamos a ser atacados por la toma de Franco y eso y que los niños que tenían que salir de clase, que no se podían quedar a pasar esa guerra porque podían morir muchos y no se podían mantener ese plan de vida de que ellos queden aquí. Entonces nos aconsejaron que saliésemos con los niños, si ellos quieren, hablando con sus padres, porque el gobierno vasco pues había animado, había organizado que la salida se podía hacer para ir al extranjero. Euskal kolonietara, iparraldera, ez dakiz zer da holan, baina egia da, Espainiako gerra eta gero, Bigarren Munduko gerra izan Europan, eta bata bestearen atzetik, hori, gelditu zan, nahi baldin badozue, stand-by, ez? Osea, ez egon mugitzerik. No quisieron que yo vaya con ella, y yo me quedé con mis padres aquí. Ella ya fue con los niños, que le llamaban los niños de la guerra, cuando ya salieron de la Ikastola de aquí. La organización no sé cómo vino, el aviso vino, pero no la organización, porque yo de la organización, como yo no fui, no me acuerdo, pero según mi hermana, les llevaron en algún tren hasta Santander, y en Santander esperaron a que les tenían que embarcar en el barco, no sé, no me digas el nombre porque no me acuerdo el nombre, y embarcaron allí todos los niños, pero claro, hicieron una división, 60 en un grupo y 60 en otro, chicos y chicas, porque también iban andereños con maestros, o sea que cada grupo se dividió en 2. Algunas le tocaba a Bélgica, otros a otro sitio y tal. Y a mi hermana le tocó a Don Iván Igarasi. Le llamaban la Citadel, que quiere decir... La Ciudadela. La Ciudadela, exactamente. Trabajaban de andereño y les pagaba, el gobierno vasco les pagaba, pues no sé si 125 francos. Bai, baina txikiagoa zan beste klase batera. Beste klase, izena zela neukan? Maria Angeles. Maria Angeles. Da hori gero andereñoa izan, honen ama. Bizkaiko? Bizkaiko lehenengo andereñoa. Lehenengo ikastola saioak edo etxe partikularretan hasi ziren, ume batzuk batute eta abar, ez da? Josune Aristondo akarregin naz, Ondarroan jaio nintzen, 1958ko uztailaren 7. Kimika ikasten hasi aurretik, batxilergo ia osoa libretik esaten den moduan egin neban, eta ikasten hasi nintzen batxilerra mendiko eskola batean. Gorosikan, Ondarroko auzo bat Gorosika deitzen da, eta hango mendi eskola batean. Mendi eskola horretan egoan Maria Luisa Leibar, Ondarrun Ulezuri izenez edo Goiti izenez ezaguntzen duena, eskola hortan, mendi eskola hortan zegoelako bera zigortuta. Eta hor, familia batzuk eta persona batzuk, abizen batzuk agertzen direnak, horre dira, gerra aurrean, eskuelas baskarz horretan ikasitakoak.
katea hor lotzen da. Zer pasetan da, gerra aurretik datozenak, jadauz edadean gora eginda, eta gerra ostean jaiotako gazteak, gure dabe, velozidade handiagoan sartu honik eusek, eta orduen txoke generazional bat hau hor bitartean, ez da? Baina eurrekoa da ostekoaren aurrekarie eta... 50. urte hurrena ospatzera goaz. Bai. Eta, hori, gure ikastola sortu zen, neurri baten lehen beste ikastola bat egon zalako. Bai. Beste ikastola horreta, andereño batzuk egon ziren. Bai. Eta horietako bat, entzuta daukat, Monika Lekunberri. Monika Lekunberri, bai. Entzuta daukat, zu bertan egon zinela. Bai. Nik uste interesgarria dela jakitea, emakume horren ibilbidea batetik, baina gauza praktikotara jota, ia, ze klase edo, noiz hasi zinen zu adibidez eskola horretan? Nik hasi nintzen, 4 urteokin ebasan, 1950 hasi nintzen, Monika gana joatea. Klase bat, unitaria moduen edo egon ginen, pertsonak niretzako nahiko nagusitsuek eta egoten ziren bere ondoan. Eta gu txikiok egoten ginen azkeneko partean, bai? Orduen ziren 2 mahai eta bera kontrolatzen zeuen dana, ezta? Eta, guk egiten genuen, berak esandakoa, hau egin behar duzu, horri hau eta bestea, kuadernotxu beti izan zen. Zure ikastola den hau, orain dela hainbat urte, 40 urte pasatuta hasi zen. Hau da, 1976an, guraso batzu, hasi ziren, Aldakonik ikastola bat sortzeko asmoz bildu ziren, eta bilketa hau bideratu zuen pertsona Sabino Larrea, aipatzeko pertsona da. Nik niri esan ustan, Sabino Larreak esan ustan, ia ikastola barri bat egiteko Galdakaon preste egongo nintzake parte hartzeko, proiektu horretan parte hartzeko, esan entzun baietz. Orduan gu geratu ginen beste egun batzutan batez ere domekatan batzartzeko ele sakristian. Eta handik aurkeztu den duen proiektua. Atea zabaltzen zuen beti bere aizpa, Gloria, eta ez dakit hau esan behar badut, baina esaten zuen, hola, buenos días! Eta gu sartzen ginen eskolara, edo klasera, guk buenos días esan behar, bera euskerarik ez zuen egiten. Han esan euskuen guri nortzuk izango ziren, edo nor izango zen andereñoa. Umeak edo lelangotan 35 edo ingiru izin ziren, eta andereño bi, Itziar Barrenetxe eta Marebiza Makona, eta gero, martxoan, 28an, autorizioa mendotzien Itziarren izenean, Dr. Gandaziko izenagaz, Juan Batista Uriarte, domicilio Dr. Gandazik Amalauan. Eta nik uste eta aipatzeko badala, sasoi hartan, herriko hainbat jende parte hartu zuen ikastola sortzen. Adibidez, Ricardo Uriarte bera txaleta etxizigun, eta mertxe izan duen moduan. Hane, esperientzia, Bartzelonan ikasitako esperientziak, adibidez, ikasleak medioarekin, inguruarekin zuten harremana soloa lantzea, handiunkan tortoba, txakurra, eziketa mailan oso aberatza, eziketa eta irakaskuntza lantzeko oso aberatza zen. 1967an hasi zen Galdako ikastola. Hor egondako hainbat ikasle, ziren bertako gurasoak, ikastola sortu zutenek. Eta nik ez dut, inoiz ez dut guentzun, gure artean, emakume hori hasierako ikastolan egon zenik. Bai. Nik urte dut... Arrazoia dekozu, bai, hori egia da. Zabaldu genduen ikastola, niretzat, egun garrantzitsua izan zen urdurritasuna, beldurra eta poza. Beldurra, klaro, proiektu barri bat eta importantea izan zen. Hezkuntza
gaztelarazko hezkuntzatik euskerazko hezkuntzara pasatzea. Eta beldurra zelakoa izango zen etorkizuna. Ez egon testorik, ofizialki ez genkan laguntzarik. Gurasoak zelan portatuko ginen aurrantzean, lehenengo eguna umeak zer egingo eben ikastolan, zetarak izan ziren barriak, eta, bueno, hori, zelakoa izango zen etorkizuna. Horre izan beldurra. Ni 7 urtera arte ikastolari nintzen, gerra aurrean. Eta orduan, ikastola bat, barri bat zabaltzea, niretzat izan zen, gerra aurreko ikastolearen jarraipena eta horregatik izan zen poza. Nik ikusi nuen lotura zuzena eta pertsonen izen abizenekin jarri daitekena, nik ikusi nuen jarraikortasun handia Elbira Zipitriaren bidez, ez? Elbira Zipitria izan zen emakume bat, Donostiako ingurune abertzalean mugitu zana gerra baino lehenago, bera zen emakume batzako kidea, bera izan zen Donostiako eskola bateko maistrea eta eskola horretan euskeraz ere irakasten zen, zan emakume, bera egon zen 18ko Eusko Ikaskuntzaren biltzarrean, emakume bat ibili dana, andereño izan dana nolabait gerra aurrean. Momentu batean erbesteratzen da eta jarraitzen du bizitzen bera da Labayendarren andereñoa etxean. Ni juten izan ikastolara, nire lehengusua jute zian eskola pioetara, eta bueno, bazegon desberdintasun bat. Nabaritzen genduen, haizu familia batzuk alde batekoak zirala, eta bestekoak, ez genduen oso argi ikusten noski ze alde ziren horieko zertan, baina bueno, gu ikastolako horrek ginen. Ni izan Laskueren ikastolakoa, eta bestea zen Gorriti plazan, Herriaren beste puntan bai. Gorritzen etena gari hartakoa da, bueno, gure lehenengo jaunartzia, izan zala ikastola batek organizatutako lehenengo jaunartzia. Eta ingendula, haizu, gerra hasi baino, aste bat lehenago. Uztaileak, uztaileak 11an usten dut. Aitarekin, osabakin, lehenakin horaz saltzea, eta Elbirita Zipitria. Ura andereñoa zen. Zura Donostiara zen. Oso andereño famatu ba, eta bai, gogorra. Ja hori, nire hartu emanak berandu xeu izan zian zaran zegani, aiatu einanean Donibanera, segurora, ni sartu ninduten Santa Maria eskolan. Oso hurbil dago Barandiaranen gandik, ingurun honetan, eta Zipitria momentu batean bueltatzen da Donostiara. Ja, gerra mundiala amaitu danean, errefusiatu zeuden batzu etortzen dira Hego Euskal Herrira, eta orduan emakume honek bizi modua behar zuen atara, noski. Orduan, berak egiten duena zen, bere etxean, Kalbenton kalean, Donostiako aldezarrean, bere etxean hartzen ditu berriro ere umetxo batzuk euskera gales dezaten, ze normalean ziren familia euskaldunen seme alabak, eta orduan Zipitriak egiten zuen eurekin lan bat, gero ingreso, 10 urterekin egiten zen ingresorako, euskera estabilizatuta eukiz esaten, eta handik aurrera ikas esaten, kolegioetan edo behar zen tokian, ez? Orduan, Zipitria izan zen zubi erreal eta izen abizeneko hori, badaude beste baten bat, ez? Maria Angeles Goya esate baterako, eta holan, ari gara hitz egiten 50ko hamarkadaz, osea 50, 60 baino lehenago, ez? Eta hemen amaitzen da gure maitasun historio hau. Hemendik ikusiko geunke Lekunberri familiaren etxea, Eskubi Jakuriaren solota lorategiak. Amama hiltzan 1984 urtean. Batean ere bai, burua galduta zegoen, baina ez zegoen gaixorik. Horazen etxera jo nintzen, da amamaren hilkutxaren aurrean, lehenengo gauza esan nion, amama, zoaz Rio de Janeirora. Zoaz, oin da egiteko momentua, zoaz. Aitonaren bila eta bi egunetan, inorketzun zalantzan jarri, amama galdakaora lurperatu behar genula, eta galdakaora eraman genuen, noski, hileta Donostien egin, baina hilobiratu galdakaora. Eta aita hiltzanean, bere semea hiltzanean, hiltzan 2014an, bapatean ere bai, burua arregi, baina
ez genuen Anai Arrebek ere bat ere zalantzarik euki, bere amarekin hilo beratu behar genula galdaka, ez genuen bat ere zalantzarik euki. Gerra aurreko Eusko Ikastola horretan ibilitakoak izan ziren batzuk behintzat gero diktadura ostean lehenengo ikastolak sortzen eta legindu zirenak. Sortzen batzuk guraso moduen eta beste batzuk andereño edo irakasle moduen bebai, ezta? Maria Angeles Garai dugu apurbet ikurra sasoi horretako andereñoen artean. Maria Angelesan zazpikailetako familia batekoa, amazan arrazolakoa, hango etorri euken eta euskera behangoa, eta hiru aiztek, Emil, Maria Angeles eta Alasne, egon dire sartute euskalgintzan arlo guztietan. Tomás, recuerdo que la primera canción que aprendí sentado encima de las rodillas de él, pues yo entonces habría empezado a ir a la ikastola. Y fue Itxaso laino dago. Esa es la primera canción. Itxaso laino dago. Esan genke katea ez dala eten, eta euskerarekiko maitasunak aurrera egiten dauela. Eta aurrerantzean be, ala bedi. Itxaso laino dago, Baionako barraraino, nik zu zaitu maitiago, txoriak bere, umiak baino, nik zu zaitu maitiago, txoriak bere, umiak baino. Arrantxuak ura baino. Bigarren estrofa, bai, bigarren estrofa.